Miren Etxebeste, Elkarrekin Podemosen ordezkaria, eskerrik asko, gaur gurekin izateagatik. Kaixo bai, arratsaldeon. Gaur jarraituko du aurrera, Gasteizko Legebiltzarrean aurrekontuen tramitazioak, sorpresarik ezean behintzat, atzera botako dituzte, EH Bildu, eta PPren proposamenak, EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemosen botoen bitartez. Bai, hala da. Espero, imaginatzen dut, sorpresarik ez dela egongo, eta horrelatako dela aurrera, baina, espero genuena da. 89 milioi euroko aldaketak adostu ditu Elkarrekin Podemosek Jaurlaritzarekin aurtengurako, eta guztira 200 milioi euroko aldaketak. Ze eragin izango dituzte aldaketa horiek? Nik uste dut, eragina, azken batean, EAJak jarri ditu behingoz, azkenean, lau urteren ondoren, mahai gainean jarri ditu hainbat hildo azuta zituenak, adibidez feminismoa, gizarte kohesioa, bi abiadura dituen Euskadi hori ere bai mahai gainean jarri du, onartu du, badaudela, bi abiadura desberdin Euskadin, eta horri aurre hartzeko neurriak mahai gainean daude, behingoz, eta aurrera eramango dira. Orduan nik uste dut, alde batetikan hainbat neurri eramango dira aurrera gizarte kohesioa handitzeko eta hobetzeko, eta baita ere gazteak ere bai kontuan hartuko dira, baita ere bai adikzioak, orain arte, ez dakizuen, baina Euskadi eta drogak egiten den ikerketa horretan bereiz egiten dira, eta kontuan hartzen dira batez ere bakarrik sustantziak tarteko dituzten adikzioak, baina badaude adibidez ludopatia, orain asko hitz egiten ari dena, bezalako adikzioak, eta horrelako gauza asko aurrera eramateko bidea, dirua izango dugu behingoz, eta horrek espero dut aldaketak ekarriko ditula. Baita, nola ez, honek esan nahi du gobernua prest dagoela betidanik aurrera eman dituen lehentasunak eta kontinuismo hori gainditzeko prest dagoela nolabait, nola ez, neurri txiki batean, baina atea irekitzen du, eta hori gure ustez albiste ona da. Aipagarria da edo daigarria behintzat da, Ezker Anitzako bi legebiltzarkideek ez dute koalizioaren gainontzekoak erekin batera bozkatuko, Alduguko eta Ekuoko ordezkariarekin batera bozkatuko. Akordio honek zatiketa eragin dezake Elkarrekin Podemosen baitan? Ez dut uste. Ez. Hau da, azken batean, mahai politikoan erabakitzen dira horrelako neurriak eta gauza puntual hauetan, adibidez aurrekontuak edo, oso puntuala dira. Gero, gauza askotan aldarrikapenak elkarrekin egiten ditugu, eta iritsi dira momentu honetara, azken batean, eztabaida zegoen ea esango genuke gure jarrera aldatzea, eta gutxienez neurri batzuk aurrera eramatea, edo beti bezala ezezkoa mantentzea, eta gure aurrekontuak ez dira, hau mahai gainean jarri behar da, ez dira gure aurrekontuak. Baina neurri horiek aurrera eramateko aukera badakagu. Orduan hor eztabaida bai sortu da, eta orduan mahai politikoan erabaki da, Ezker Anitza ez duela parte hartu nahi, honetan, akordio honetan, gobernuarekin, eta gu bai, horrela suertatu da, baina akordio honi lotuta dago besterik ez. Hala beraz, datorren urterako aurreikus daitezkeen hauteskundei begira ez du eraginik izango koalizioari begira? Ez, espero dut, ez bintzat. Inigo Urkullu lehendakariak adierazi du, egitezitz, ziur dagoela urrats honek jarraipena izango duela. Hala espero duzu Elkarrekin Podemosetik ere? Bai, gainera horregatik, zuk esan duzun moduan, 2020erako dira 89 milioi, baina gero badago beste 120 milioi inguru hurrengo urteetarako. Hau da, hainbat politika martxan jartzez aparte, benetan jarraipen bat dutela ziurtatzeko, azkenean dirua jarri da eta lotu egin da, eta akordio bat sinatu da horretarako, sinatuko da horretarako, sinatu da, hori bermatzeko, hau da, ez diela bakarrekan. Ze gero, denborarekin asko gertatzen da, ez direla gauzak benetan aurrera eramaten, ez duelako denbora ematen, denboran luzatu behar direlako. Eta orduan, 2020ko aurrekontuak hasten dira martxan, baina 2021erakoan aldatzen dira, orduan neurri batzuk bertan behera geratzen dira, orduan, nik uste dut garrantzitsua dela, hemen azpimarratzea, hainbat neurri lotu ditugula urtez urte aurrera eramateko. Orduan, horrek nola bai ala ez, gobernua behartuko du bere politika batzuk aldatzea. Hala ere, deigarria bada, legegintzaldiko azken urtean,
datozen 2 urteetarako eragina izango duen akordio bat istea, kontutan izan da hori. 2008an bertan izango dira berriz aurrekontuak, oraingo botere balantza berbera mantentzea hori ikusten du Elkarrekin Podemosek, hortik ulertu daiteke luzatzea hau? Beno, oro har, politikan horrelakoak asko egiten dira, adibidez, oso argia dago, azpi kontratazioen kontuarekin. Azpi kontratazioak orokorran ez dira egiten legegintzaldi bakoitzeko egiten dira 8 urterako, 7 urterako egiten dira, eta orduan horrelako gauzak ere bai oinordetzen dira aurreko legegintzaldietatik. Gure neurriak ere bai oinordetuko dira, eta gure ustez, legegintzaldi bukaera da, baina hainbat neurri lotzen baditugu hurrengo legegintzaldirako, gure emaitza edozein dela ere hauteskundeetan badakigu aldaketa batzuk lortu ditugula. Eta gogoratu behar zaio jendeari orogar Elkarrekin Podemos hauteskundeetara aurkeztu zela eta alderdi moduan eratu zela aldaketa bat ekartzeko. Orduan, lortu dugu aldaketa bat egitea. Txikia bada ere, aldaketa bada, eta aldaketak, aldaketa dira, ezin dugu bukatu. Aldaketa aipatu duzu, aldaketa nabarmena eta deigarria ere bada, 2019ko aurrekontuen negoziaketetan Elkarrekin Podemosen eskakizunak, hitzez hitz Pedro Azpiazuk esan zuen onartezinak zirela. Ordutik hona, urtebete honetan zer aldatu da? Azpiazuren ikuspuntua edo Elkarrekin Podemosen eskakizunak? Biak, nik uste. Azpiazuren aldatu egin da, baina ez bakarrikan Euskadiko egoera kontuan hartu da, baizik eta ekonomialari guztiek adierazten dute badatorrela horrelako beste errezesio bat, dirudienez, ez dakigu egia denena ez, baina hor dago, mamua hortik handabil, xurrumurrua, badatorrela beste orduan, Azpiazuren ikuspegitik 2019an dena zen hazkundea, orduan, guk eskatzen genuen diru asko jartzea, besteko familiak, enpresari txikiak, ETEak, eta garaian ez zuten uste hori beharrezkoa zenik edo lehentasun bat zenik azken batean Euskadi oso ondo zijoalako eta diru asko zolako eta ekonomiako egiten zunako. Hain badago xurrumurru hori, krisi bat atorrela berriro, orduan ikusten dute, ostras, agian jarri beharko ditugu neurri batzuk, agian onargarria dira. Gero ere bai guk, egia esan behar da ere bai, neurtu dugula, esango genuke gure eskakizunak, onartzen zizkiguten horietara, zenolako malgutasuna eskaini dugu, malgutasun handiagoa. Kasu honetan, berriro esan dut, azken batean, mahai gainean jarri dugu, zer jarrituko dugu gure zurruntasun horretan, edo, aldaketak eta akordioak, Euskadi akordioen lurraldea da, argi dago, hor dakago, PSE eta PNV beti elkartzen dira akordio batean, orduan nik uste dut gizarteak nahiko argi daka politikariek akordioak egin barretu zela, batez ere ikusi da panorama politika aintzatitua dagoela, orduan akordioak ezinbestekoa dira, edo zer gauza horrena bateko. Orduan gu, hartu dugu lekuko hori eta onartu dugu akordioak hartu behar direla eta gainea kontuan hartuta hori, behingoz feminismoari arreta jarri diotela, beren aurrekontu zirriborroan, krisi klimatikoa ere bai apatzen dute, bi abiadorako Euskadi onartzen dute, hori Azpiazuren aldetikan, 2019tik ona aldaketa sakona da hori nik uste. Akordioen lurraldea aipatu duzurentxe, badirudi akordio hori, EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemosen akordio hori, ez dela EAera bakarrik mugatzen, eta botere edo indar kuota ezberdinekin, baina Madrilen ere ematen ari dela, inbestidura saiora begira. Legebiltzarreko aurrekontuako bestera mugatzea zaratago esan bezala zabaldu diteke akordioa. Esan dakoa, aurrekontu ez zaratago, Madrilen ere, inbestidurari begira bat egingo dutela badirudi, hiru alderdi hauek, Pedro Sánchezen inbestidura babesteko, dagoeneko jakin dugunez Pedro Sánchezek edo bere taldeak dagoeneko harremanak ditu EAJarekin, bihar deituko dio Urkulluri. Norabide horretan zer falta da edo zer beharko litzateke Elkarrekin Podemosen ustez hori gauzagarri gerta dadin? Argi dago EAJ badakala pixua, baina badaude beste alderdi batzuk asko pixu gehiago dakatenak kongresuan. EAJak Euskadin indar handia daka, estatu mailan garrantzia daka, baina 6 dira.
eta zenbakiak lortzeko, hor daude Kataluniako beste alderdiak ere bai, asko zede pixuke dago dakatenak, eta azken batean, baina oso garrantzitsua da kontuan onartzea hemen, EAJak bere erantzukizuna ulertzen du, eta badakin nun dagoen, ze jokatzen duen, eta PSeren eta Elkarrekin Podemosen arteko akordio hori une honetan politikan dagoen aukerarik onena dela. Ikusita, hori, bai PSE defendatzen duguna, gu defendatzen duguna, eta mai gainean jarri duguna, eta azkenan lotu ditugun akordioak, nik uste gizarte osoarentzat onak izango dira, eta batez ere autogobernuak ez ditugu mugatzen. Beste batzuek hor, esaten dute, mugatu behar diela, eta beste alderdi batzu daude Madrilen autogobernuak mugatu behar diela esanez, orduan, nik uste momentu honetan defendatu behar dugula, nola dala, EAJak ere bai, gobernu hau, Sánchezen gobernua. Deigarria dena da, Sánchezen gobernua beste aldera, Elkarrekin Podemosek, Pedro Sánchezen gobernua beste aldera, Pablo Iglesiasek berak adierazpenak egin zituela, duela ez gehiegi esanaz eurak gobernuan sartu ezkero, gobernuan egonda ere, ministro kontseiluan egonda ere, eurek ez luketela ekidingo edo ez luketela esku hartuko Sánchezek Katalunian, 155. artikulua aplikatzea erabakiko balu. Nola ulertzen da hori edo nola... Nik uste dut, Pablo Iglesiasek esan nahi zuena da azken batean presidentea bere izango dela eta pixu gehiena dakana dela PSE, nola ez. Pablo Iglesiasek esaten zuena da beak ez dakala indarra hori eragozteko. Hala da, hau da. Indar, nahiz eta gobernuan egon horrelako neurri bat aurrera emateko senatuan ere pixu izan behar da, eta senatuan guk ez dakago inolako pixurik. Orduan, 155 neurria ez artikulua aplikatu nahi badute, bai Ciudadanos, hamar badia ere, PP, PSE eta, PSOE batuko dira. Orduan, guk ezin dugu hori oztopatu nahiz eta gobernuan egon. Orduan, no izan da, errealista izatea. Nik badakan dene pixua, baina badakin doraino iristen ezen. Zentzorretan koherentea izango litzateke gobernuak hori egingo balu eta aplikatuko balu 155. artikulua hala ere gobernuan jarraitzea? Edo gobernu hori sustengatzen jarraitzea? Nik nahi iruditzen zait ez. Nik uste ez. PSOE oantxe bertan aplikatuko balu horrela inolako elkarrizketa luze bat gabe, Katalunia eskatzen duten mahai hori benetan luzatu gabe, hori bai, badima gaude, urte eta erdi, eta bendikan mahai horretatik ez baldin badezera ateratzen, eta beste referenduman deitzen badute, eta beste iskanbila gehiago sortzen badia, eta ez dakigu, baina, gauzak asko zer okerra egiten badute, baina nik uste dut zera egingo horrelakorik. Baina nik uste dut bai, ez da kainolako zentzurik. Politikoki 155 aplikatzea da inposizio bat, ez du ezer konpontzen, gobernua desegiten du, Katalunian, eta azken batean asaldura areagotu dingo luke, besterik ez. Arazoa entzateka konponduko. Kataluniako autogobernu zari gara, gurera itzulita, Euskal Autonomia Erkidegoko autogobernura itzulita, akordioa legebiltzarrean, aurrekontu eta makarrik ez, autogobernu batzordean ere emandak, kasu honetan, EAJ, PSE eta Elkarrekin Podemosen artean, azkenean, hiruen ordezkaria proposamen bateratu bat aurkeztu dute. Bai. Albiste hona da, azken batean. Noski. Hasi gana hitz egiten aurrekontuei buruz, noski baita ere, beste mai badago autogobernuana, eta ados jartzen batean, bestean ere bai, elkarrizketak normalean baldin mazaude bezezkoan ez da ezer lortzen, baina bik hitz egin nahi dute, hasten hitz egiten eta adosten dira gauzak, eta nik uste dut, bai, adostu dugu, proposamen bat aurrera eman dugu. Nik uste dut, albiste hona dela kontuan hartuta autogobernuaren eztabaida denbora luze daramaia, luzeegi, nik uste, eguneratu behar da, eta, albiste hona da, legegintzaldia bukatu baino lehen hori aurrera ematen baldin bada, legegintzaldiaren arrakastetako bat izango da hori. Bestela, hurrengo gobernuak oinordetzen hartuko luke beste blokeo bat ere bai, hor, Euskadi mailan. Erabakitzeko eskubideari dagokiona izan da talka punturik handiena autogobernu batzordean, eta baita dirudienez behintzat aditu taldearen lanean ere. Azkenean, proposamen bateratua egin den arren, erabakitza eskubidearen puntuari dagokionean, bi proposamen ezberdin daude, testuak berak ez dira oso ezberdinak, hitz kontua daia,
baina bi proposamen ezberdin azkenean, Elkarrekin Podemosena bata eta EAJarena bestea. Zergatik ez da posible izan hor akordioa gauzatzea? Beno, erabakitzeko eskubidea oso, nik uste oso, jendeak uste du oso sinplea dela, baina hemen askotan, hemengo alderdiek proposatzen dutena, baina askoz ere komplikatuagoa da, orokorrean. Nik uste dut Elkarrekin Podemosen gainean jarri duna da erabakitzeko eskubidea, baina zer erabaki behar da? Zer erabakitzen dugu? Nola erabakitzen dugu? Zeintzun dira, zein da esparru legala hori erabakitzeko, edo erabakitzeko eskubide horri oinarri bat ematzeko, eta zeintzu dira zifrak adibidez erabakitzeko, zein da prozedura. Askoz ere sakonagoa da, eta orokorrean bai Bilduk eta EAJak planteatzen dutena beti oso simplista iruditzen zain niri. Bai, ez dute kontuan hartzen gerta daitezkeen bariabila guztiak, eta ez dute askotan kontuan hartzen Espainiaren barruan gaudela. Eta Europan barruan gaudela, bai, ez gaudela bakarrikan Espainian. Ja, erabakitzeko eskubide hori ez da bakarrikan Espainiari lotzen, baizik eta Europari lotzen zaio, eta askoz ere sakonagoa da. Bai, horregatik ez da, nik uste, lortzen akordio bat puntu horretan. Zentzu horretan, Elkarrekin Podemosen ustez, proposamen bateratu horrek, hiru alderdien babesa duen proposamen bateratu horrek, aintzat hartzen ditu autogobernu batzordean lortutako oinarri eta adostasunak? Bai, noski, nola ez, adostasuna beti kontuan hartu behar dira. Bai. Gai zera bat aldatuta, asteburu honetan amaitu da Madrilen, COP25 goibilera, kostata azken unean, Iakorrek eta Presaka lortu da akordio bat, akordio ahula, ambizio gabea askoren esanetan. Bai, gutxieneko akordioak da, horrela esaten da. Azken batean, zagorratu duten gauza bakarra da, 2020ko hogeian egingo dena, Glasgowen egingo denerako, etxeko lanak eginak eramatea. Nik uste dut hori dela gutxi bera akordatu dutena, besteik ez. Azken batean, ez dutelako benetan ulertzen zenolako krisi klimatikoa dakagun aurrean. Nik uste bai ulertzen dutela, baina ez dute ikusten benetan batzuk ez dute ikusten zenolako eragina izango duen munduan eta etzera pausurik ez dagoela. Orduan, nire usten zait, momentu honetan, albistegi larriena hori dela munduan. Politikoki gertatzen denaz aparte, munduaren egoera oso larria da, hor bizigia ezakago beste etxe bat, eta albiste hori jakitea 200 gobernu ez direla ados jarri, nahiz eta kontuan hartuta denek adosten dutela emergentzia klimatiko batean gaudela, ez baldin ados jartzen. Beren politiketan lehentasuna emateko honi, iruditzen zait, penagarria, guztiz arduragabekeria bat iruditzen zait. Arduragabekeria hutsa. Azken batean berdindulako industria, ez baldin badakazu, zerekin, ez baldin badako, bizitzeko baldintzak ez baldin zabetetzen, industriak ez du zertako balio, diruak ez du balio zertako. Horrelako kasu batean. Kontutan izan da azkenean lortu den akordioaren ahultasuna eta aldi berean Estatu Batuek eta Txinak gai honen inguruan duten jarrera, benetan zerbaitetarako balio dezake oraingoa bezalakoa izan daitekeen Glasgowko goibilera horrek, goibilera hauek ezertarako balio dezakete azkenean? Bueno, hitz egiteko behintzat, gaiari buruz hitz egiteko eta batzuen burua behintzat kontzientziatzeko. Batez ere, baina egia da, Estatu Batuek kristona poluzio, izugarrizko poluzioak sortzen dutela, Txinak ez zer esanek ez. Orduan, horiek ez baldin badia akordio horretan sartzen, eta ez baldin badu zen neurriak hartzen, eta beste herrialde asko ez, 200 besteik ez dira munduan asko zer gehiago daude. Eta asko kutsatzen dutenak eba daude, hortik kanpo daudenak. Nik uste dut lehenengo pauso baudela. Argi dakat, duela oso gutxi hitz egiten hasi dela benetan gobernuetan honi buruz. Greenpeace, gobernuz kanpoko erakundeek eta egoera salatzen hasi ziren ikuste dut 70ko hamarkadan, ja. Esan ez ezin zela jasangarria, jasan ezina zela, eta orain, 20. mendean ja sartuta gaudela, eta oso sartuta hasi dira behintzat ulertzen benetakoa dela. Hau da, mehatxua ez dela mehatxu hutsa, baizik eta badakala bere oinarria. Azken batean lehenengo pausoa da, hitz egiten hasten badia, eta akordatzen hasten badia, lehenengo pausoak izango dira.
ikusiko dugu. Denbora gutxi dakagu, 11 urte. Ederki Miren Etxebeste, Elkarrekin Podemosen ordezkaria, eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuri, eskerrik asko.